Kaliforniatik, Urruñatik eta Lexakatik orain, Algortaragoaz. 1988an jaio zelako gure hurrengo konbidatua. Itxaso Paia da bera, sortzailea, gidoilaria, bertzolaria, aktorea, erabateko plasandrea. Eta lehetxago komentatu dizuet batzutan, plasandreek, plaza gizonek baino zailtasun handiagoak izaten dituzte, plaza horretara joateko edo holtzagainera igotzeko. Itxasori egin zioten elkarrizketa bat egon naiz lehentxeago apurtxo bat irakurtzen eta esaldi batek atentzioa ditu dit. Eta itxasok elkarrizketa horretan esaten zuen. Nik irudikatzen nuen edo amesten nuen plaza horretan egoteko, momentu baten konturatu nintzen, plaza hori nik neuk sortu behar nuela. Edo plaza hori sortzen emakumeok sekulako lana geneukala. Gaur egun kooperatiba baten lan egiten du, aktore bezala, Maria Riberorekin batera, pasan urtean emakumeak izeneko ikuskizuna holtzaratu zuen, Mariak eta berak holtzaratu zuten, eta aurretik, haupa Maurizia ere, Maurizia Aldaiturriagaren sale sutsua, eta gaur egun emakume sortzaileen Bizkaiko topaketaren bultzatzaile nagusietariko bat. Best topaketa, urtero egiten da, Bizkaiko emakume sortzaileen topaketa da, eta orain lurralde mailatik tokiko eremuetara badoaz, eta etzi bertan, larun batean, azaroak 9 Getxoko emakume sortzaileen topaketa izango da, musike barrin, eta etxe egongo da ere, Itxaso Paia. Txalo bero bat beran eta. Bueno, nik nire altaretxoa jarriko dut hemen, apunte batzuk ekarri ditut orduan. Saltza bersolari jazu. Hori, baina denetarik esan du ez du esan gidoilaria, ez dakitzer orduan, bueno, lehenik eta behin, irudia, ez? Orain hau egiten da. Bale? Horrela. Gure amamak bere garaian, esaten zigun, horrela egiteko. Bai. Izartako? Gorri jartzeko, masaiak gorri. Neska polita moduan. Julian, Malda igota kolore etorriko da. galdera bat egin nahiko nizuke. Banai zure ustez neska polita? Bai. Bai? Bai, eta gaina biztan da, kriston umorea daukazula, eta zurekin egotea uste dut esperientzia polita izanen dela. Eskertze dizut erantzuna, baina orduan, lehen esan duzunarekin ez dator bat kontua, ez? Zure arabera polita banaiz. Eta umorea, edo, bueno, zeozer baldin badaukat, ez? Egon barko nuke behar bada telebistan, konkizen, lurrekin, edo auskalo, ez? Ez, errandot, polita izateagatik, bakarrik, ez duzula telebistan iraungo. Bueno, bada espada, horretzi gut nire hausenak. Eta zu daukazu, edertasuna eta aparte duaia. Hori da beste kontu bat. Eta politasuna espada, edertasuna espada, bestearekin ere, iten duzuela aurrera. Paz Paulina, ikusi guztia, ez da izan baino itxusigua da. Eta hortzen jarraitzen du. Aizu, bueno, horrekin, bai, horrekin gero hori da, gustuak eta koloreak. Horrekin bizkate adierazi nahi nuen, bueno, baten bateke estimuan baldin badauka Julian Jantzi irudi eta eredu bezala, kasu egin eta deitu idazue, eta lan egitera joango naiz oso gustora nire aurpegi politonekin. Irudia eta eredua, lehenbiziko esaldia irakurria izango da. Ziur asko, enuke idatziko idazten dudana, ederra banintz. Topatzen ditudan gizon guztien jarrera aldarazteko bezain ederra banintz. Feminitatearen behargin xume bat naizen aldetik hitz egiten dut. Hortik mintzatu naiz iraganean, eta hortik hasiko naiz berriro gaur. Virginie Despentes, King Kong teoria. Zita hau hartzen dut niretzako, gaur esango dudan guztia, egunero esaten dudan guztia, hortik egiten dudalako. Nik aldaketatxo batzuk jarriko nituzke, gizon baino pertsonak, aldaketatxo batzuk, baina hori da abia puntua. Eta gero Wikipedian begiratu nuen zer da irudia. Eta Wikipediak esaten zian, irudi bat zerbait konkretu edo abstraktuaren irudikapen bisuala da. Ikusmenaren bidez, hautematen den irudi, objektu estena edo kontzeptu baten simulazioa. Argazkiak, ilustrazioak, badaude irudi mentalak, badaude digitalak, badaude fisikoak. Baina hain mundu zabalean, neurera etorriko naiz, gu laurok deitu gaituztelako zeozerrengatik eta neuretik hitz egingo dut. Eta
Bertsolaria naizela aipatu dute, eta horregatik bertso batzuen bitartez kontatuko dizuet nire testigantza irudi eta ereduarekiko. Nerabetan idatzitako bertso edo nerabetako bizipenetatik hartutako bertso batzuk dira. Ume txikien pozez azaldu, nion amari beinola, futbol taldean hasi nahi nuke, ez zuen ulertu nola, irratiz amamaren etxean, atletik ari zen bakoitzean, hori bezala, borborka nuen odola, zeruan bizi zen aitonari, eskatu oinion gola, baina amari zer nahi nuenez, zitzaion asko axola, junek izena eman du eta ez altzaizu gustatzen baleta, enelaztana futbola, ez baitan esken kirola. 13 urte bete berritan, etzen izan atsegina, kulero zuri bat ikustea, kolore gorriz zikina, harin kontatu nion amari, otoi ez kontatzeko aitari, zein isiltasun ezina. Laster etorri zitzaidan aita, jada etzara panpina, emakumea bihurtu zara, zorionak erregina. Ez dit graziarik egin bromak, zergatik esan dit zorionak, hilero bada berdina, obariotako mina. Bilboko, Portuko jaiak iritsi eta behingoz lapegatinara, harinago. Sarrerak hartu ditut behean, zain dauzkat lur eta sara. Beno banoa agura matxo, berandu helduko naiz akaso. Et, zaude alaba. Naiz ezin duzun ongi ulertu zein den amaren ikara, 2 ordu barru gugen jeimean zure zain egongo gara. Jon eta Iker ordu txikitan, bueltatzen dira azken alditan, nik ere nahi dut parranda, ja baina zu neska zara. Karrera hasi eta orduan hasi naiz hartzen kafea, pirzin bat ere egin dut eta lepoan tatuajea, txinoetako rimel merkea, lapitz beltz eta koloretea, izpiluen txantajea, estaliguran gabiltza beti garauak pekak ajea, ez omen gara nahikoa eta goizero kamuflajea. Soilik aldatu oida modua, bestela berdin dabil mundua. Batzuek burka trajea, eta guk makillajea. Begizuloak ondo estali, brusoildu besapea, titiak gora altxatu eta ahaztu txokolatea. Kontu hauekin nire lagunak egiten zaizkit oso astunak, isildu eta pakea. Neuretzat hartu ohi dut galderak erantzuteko tartea, inporta zaien bakarra soilik alda eskaparatea. Ohartuko balira hobeto, behiaren antzik ez izateko, behien moduan jatea, ez alda disparatea. Gerrimedun emakumeek badute zenbait exito, telebistako hoien aurrean inbidiz nola ez ito, azal leuna aldaka estuak, modeloen neurri amestuak, nola ez du etxiko. Zer jantziko duta zepiura hobe espanintz jeikiko, horren itxusi eta potola izan behar aldut betiko, zenbat zalantza, zenbat arazo, malkolatu dun zenbat itxaso, geure burua begiko, izango bagenukito. Orduan, bertso hauen ostean oso minutu gutxi geratzen zaizkidanez, bertso hauetan azaltzen dut nola irudia eta ereduan nire kasuan, generoak zeharkatzen duen erabat. Emakumea izango espanitz eta beste gauza asko izango espanitz, hitzaldia elitzateke hau. Baina azterketa txiki bat egin dut eta gehien zeharkatzen hauen gaia horixe da. Horren aurrean, erreferenteak, txikitan, erreferenteak. Mireni komentatzen nion, telebista ikusten nuen txikitan, antzokira joaten nintzen, sekula enuen emakume potolorik ikusten. Hasta Rosa de España,
Ote, 2000, enaiz gogoratzen ni, 88koa naizela, emakume potola batekin telebistan, ete berarte, onintza eta anagoitearekin, gutxi gora bera. Orduan, erreferenteak, pitufinaren sindromea, pitufoak, potok potxokiak denok ezagutzen ditugu, ez? Zenbat emakume daude? Bat, pitufina eta punto. Eta hori horrela da, gaur egun ere bai, dago emakume bat, eta bakarra, hasi pentsatzen. Ze kontsumitzen duzue, ze musika, ze antzerki, ze telebista saio, emakume bat baino gehiago dago? Arraroa, pentsatu. Erreferenteen kasuan, garrantzitsua emakume guztiak ez garelako igualak. Eta nik txikitatik kultura kontsumitzen nuen, edo entretenimendua, eta nuen sentitzen, norekin sentitu behar nintzen identifikatuta. Protagonista politaren, lagun, simpatiko, horrekin, ez da? Eta punto. Ze gaur egungo pelikuletan eta ere begiratzen baldin badugu, behar bada batzuk aterako ditugu, nahi eta jorratutakoak gai horiek lantzeko, baina orduan, zergatik nago hemen, zergatik naiz antzeslea, zergatik naiz bertsolaria, zergatik igo naiz oholtzara, zergatik naiz plazandrea, zergatik. Nik enuen Maurizia ezagutu supernagusitan arte. Bale, Rosa de España heldu zen, oso ondo, nintzen sentitzen berarekin identifikatuta bakarrik potola zegoelako. Gure izaerek ez zeukaten zer ikusirik, baina, zen behar bada gertuen neukan personajea, ez da? Gero gertatu zitzaidan ere bai irudia eta eredua eta euskalduntasuna. Ez dakit Harry Potter zaleak zareten, baina euskararen kontua eta euskaldun izatearen kontua, nik askotan parekatzen dut magel izatearekin edo ez, ez da? Badaude magoak direnak jaiotzetik, euskaldun zaharrak nolabait, ez da? Eta gero guraso erdaldunen, guraso magelen seme alabok gaude. Eta horrek ere bai irudiarekin badauka bere talka, nik txikitan Lluvia de Estrellas programara joan nahi nuen. Ez dakit goratzen duzuen, Bertin Osbornek aurkezten zuen, eta ara joaten zinen, da mozorrotzen zituzten, karakterizatu, eta nik kantatu nahi nuen Marisolen tombola. Eta etxean esan zidaten ezin da. Gu euskaldunak gara, ezin duzu joan Espainiar kateko zera batera hori egitera, ze hori euskaldunen gaien ez dute egiten. Eta horra nintzen ja estresatzen. Estres linguistikoari buruz hitz egiten da, baina ez da hitz egiten irudi estresari buruz, eta zenbat gauza dauden ez. Hitz egin dugu generoari buruz, euskalduntasunean ere agertu zen. Gero, badakit zenbat minutu... Ondo zoaz, bai? Zuek gustora? Claro, orduan, iristen zara 18 urtetara, amildegi bat, dela hemen jartzea bezala, hor, izkinan eta bera begiratzea, eta esaten duzu, eta orain zer egingo dut, eskolartekotan, eta hori dena mugitzen zara, baina mundu errealean, nola izango naiz ni? Aktore, formatzen zara, formazioa egiten duzu, lantzen duzu, esperientzia hartzen duzu, denetarik egiten duzu, pizkate kale antzerkia, gero batzuk antzokietan, ez da lan askorik ateratzen, orduan gidoilaritza ikasten hasten zara, eta igual zure gidoi propioak egiteko, eta berak ondo aipatu bezala, azkenean nire kooperatiba propioa sortu dut, bilagunekin batera 3 gara, zelako kulturideiak, eta bertatik, nahi dugun lekutik sortzen dugu. Sortzea, sormena delako dena, nondik sortzen dugu? Irudia eta eredua, iruditik eta eredutik. 11 urteko mutiko bati esaten badiozu pelikula bat sortu, nortzuk izango dira protagonista. Cristiano Ronaldo eta ziurraski, ez? Ikerketa bat egingo bagenu, irudia eta eredua. Ze irudi dituzte, aipatzen zen TikTok, influencerrak, ze irudi dauzkagu, ze dago hor? Meloi handi bat. Nire kasuan, topatu nuen pelikula bat, musikal bat, Hairspray. Hairspray, bada neskapotola bat, eta neskapotola bat da, baina berdin dio, super ondo egiten du dantza, super jatorra da, oso ni. Oso ni, bai? Zenik ere bai, dantza egiten dut. Joder. Eta guau horiek eskertzen dizkizuet, baina berez aurre iritziak dira. Inork ere ez du pentsatzen, nire gorputzarekin, egin ditzakedan gauza batzuk egitera jolasten naizela. Argala izatera jolasten naiz batzutan. Batzutan argala izatera jolasten naiz eta egiten ditut argalek egiten dituzten gauzak. Espagata. Ez da potolek egiten dituzten, elipoko jokoa, bai, baina ja. Batzutan gizona izatera jolasten naiz ere, bai. Nik amestu dut askotan mutila izatearekin, gizona izatearekin. Imaginatu, bertsolaria,
Imaginatu, takoiekin oholtzara joan nahi duen bertsolaria, bueno, disparate bat. Ez dudana ulertzen oso ondo da, zelan jarraitzen dudan gaur egun, oholtza gainean, eta zenbat gustatzen zaidan. Eta hori da, lortu dudalako, nik nahi dudan irudia eukitzea, nahi dudan irudiarekin bizitzea, niri gehien errepikatu didaten eta honekin amaitzera noa, gehien errepikatu didaten esaldian nire bizitzan, izan da, eske argala bazina. Eske la petaba, Julian. Eske argala bazina. Teleberria, osa nahi duzuna. Edo zerbaitu, que freskura, zema jausarta, tal, honi buruz hitz egin aldut, besteari buruz, polita, no seke, baina... Orduan, besterik gabe, argala izango bazina, bueno, nik ez dut argala izan nahi, osasunez bizi naiz, espagatak ez du ezer demostratzen, baina esan nahi dut, aurreiritzi bat da, eta apurtu ditzagun aurreiritziak, apurtu dezagun irudia, apurtu dezagun eredua, apurtu ditzagun olako esaldi guztiak, ezta? Estatu bat, hizkuntza bat. Apurtu dezagun, ez? Irudi bat, eredu bat, apurtu dezagun, ez? Potoloa, osasun falta, apurtu dezagun. Nire bidea behintzat da, nire burua maitatzea eta nire buruari errespetuarekin bide bat egitea, eta norbaitek jaso nahi badu gerora eta bide hori jarraitu, horixe. Eskerrik asko Portugalet, Eskerrik asko Portugalet,